Kaixo, Irkus Fernandez naiz eta bideo honetan mugimenduen hezkuntzari buruz hitz egingo dizuet. Haurrei, ikasketetan, motrizidadean eta jarreran lagunduko dion teknika. Hiru taldetan bana ditzazkegu aurrek eskolan izaten dituzten zailtasunak. Arazo espezifikoak, irakurketa, idazketa, matematikak, faktore neurologikoak eta organikoak, jarrera arazoak, nortasuna eta emozioekin zerikusia dutenak. Zailtasun bakoitzak, teknika ezberdin eta askotan neketsu baten beharra dauka. Terapeutan gana sarritan joateak, estres gehiago batzen diote aurrak lehen zituen zailtasunei. Egokitzapen arazoak, kognitiboak, dislexia edo hemisferioen arteko komunikazio falta, kalkuloa, ikus-entzunezko memoria, mintzamena, heldugabetasuna, arreta falta, hiperaktibitatea eta abar, aurrak kontrolatu ezin dituen garunaren erantzunak baino ez dira. Garunaren funtzionamendua eta honen konfigurazioa ezagutuko bagenitu, errazagoa litzateke aurrei beren zailtasuna gainditzen laguntzea. Garuna, elkarrekin lotuta dauden aparteko hiru sistemaz osatua dago. Sistema reptilianoa, limbikoa eta neokortexa. Eta garuneko funtzioak hiru dimentsioetan deskriba ditzazkegu. Lateralitatea edo hemisferioen arteko koordinazioa, oreka, garuneko goikalde eta azpikaldeen arteko koordinazioa, eta aurreko eta atzekaldeko lobulen arteko koordinazioari dagokiona. Mugimenduen hezkuntzaren ikuspegitik, eskolako zailtasunak sintomatologia baino haratago sortuak dira. Haurrak, jaiotza, haurdunaldia eta sorkundea bizi izan zitueneko erantzun posttraumatikoak dira. Teknika honekin, estres, emozio eta erantzun posttraumatikoek garuneko zearea oztopatzen duten aztertu eta eskatuko ditugu, gorputzeko mugimendu eta hirutasun esentziei esker. Azken hauek, ADN-ean dauden oroitzapenak zuzentzeko potentziala daukate. Beharrezkoa, aipatutako etapak zuzendu eta aurrari bere ezaugarri akademiko eta kualitate guztiak bueltatzeko. Aurraren behar guztiak landuko ditugu, neurologikoak, psikologikoak, emozionalak, fisikoak. Garunaren erantzunak aztertu eta askatzeko, kamilan beharrezko lana egingo dugu, eta koordinazio eta motrizitate ariketei esker garuna birgaituko dugu. Garuneko areak eta beren funtzio guztiak martxan jarriko dira. Aurrak motibatu eta oso errez egingo dute aurrera eskolako esperientziekin.